kontrola, egate zuen alkolaz. Erun erropak eta kalzaue adekua borrako ze eguneako. Euskirako, euskixantzako, kremi eta eman, hidrata, ez deshidratateko. Egin kaso, seguridadeko zoni pitxen da benai. Esa arriesgar gazkixo gatatia zona peligrosutatik, porto puntatik eta bat. Ez bota objetuk eta gure eskontatinateko. Ez inbini zona peligrosutan ebitateko sakatxutuela, ero jauzi izela, ero lotesea. Zeo zein gureta jauzten bara ero, sokorrista jabisa, ero unu dazea deitxu eta kolabora laguntza.